Ongi etorri, Txanogorritxoren telebistara. Norbaiten oro hemen dago gaur, hona bota dun katua. Non daude katemea? Edurne zuri! Hauek zazpi potxak dira. Urteko festak! Hori da zuk uste duzuna. 100 urteko madarikazioan bihurtzeko arriskua dauka. Hauts. Zatozte nirekin ipotxak? Zergatik ez? Zergatik daude denak lotan? Okerrago izan zitekeen. Ez dut uste. Erreinua esnatzeko gure zazpieroi txikiek. Aukera bakarra dugu hemen! Aurrera, itxuan! Inoiz izandako abentura biziko dute. Itxaslamiak zarete? Neska itxura aldugu. Gu Sherman eta Herman gara. Itxaslamiarrak. Zaindu beti. Ze azpikeriatan ibiliko te dira, izakini mino ez deus oie. Zer egin ote du jakek? Neun naiz ja. Aituta nago. Bat denontzat. Zazpigarren ipotxa, laster zinemaretoetan.